positibo eman duela? Nola da posible? Eta horrein, zer egingo du Euskadik? Goian bego, zuei musika honena jartzen! Ei, zu! Aski da! Altxatzeko ordua da! Hautsi, lege, zarra, hemen da! Estatu kolpea! Nagari, una preguntita, dos. Sí. Que no vayan a hacer declaración. Era por el tema espía de moda. ¡Quillo! ¡Quillo! Beno lagunak, iritsi da azkenean maiatza, azkenean hainbeste espero genuen gertakaria. Eta zein da? Priori, zein da? Zer gertakari? Baina zertaz ari zera? Serio? Etzeate gogoratzen urtero maiatzean gertatzen den supergertakariaz? Noski, maiatzak bat, nazioarteko langileen borrokaren eguna, zutil horrean gonda. Ez, kieto. Etzeate gogoratzen benetan askoz ze garrantzitsuagoa. Amaren eguna, ezta? Por cierto, ama, hemen hago telebistan. Sentitzen dut ama guztiengatik ere, baino ez askoz ze garrantzitsuagoa. Badakit. Igande untan, ospatzen dela, herri horatza. Eperak badituzu. Ez. Benetan desesperatua. Askoz ze garrantzitsuagoa, baino kantuarekin, akaso? Ba ezakit, loratzen ari gerala, maitasuna, esnifatu, poroetatik dijoakigula, lo bezien dira? Ez dare kontxo, benetan etzeate kontuatzen? Bueno, bazuk esan zein da? Kolpez kolpe, Wyomini, 12 point. Kaixo denoi! Aizu, ikeragarria notizia, Urkullu positibo, ez dakit, hitzi gabe. Bai. Denakola. Sorpresa zarpatu baitu, ez da? Sorpresa zarpatu baitu. Izan ere begira, azken datuak ekarreko dizkitzuet COVID-aren inguruan leheno askotan ematen genitun, eta Urkullu bai, eta Nafarroan ze, garaiko, nola egongo ote dan? Baditugu datuak, Nafarroan positibotasun tasa igo omen da. Begira, hementxe ikusten dugu, Ataun irratiak bota du. Ez eta ez letxek. Guk, benetako iturrietara joaten gara. Ataun irratia, hortxe bejonde izuela. Olakoak behar ditugu, hemengoak, Euskal Herrikoak. Esan dakoa, jota gelditu zeate honekin, edo, aurrengo dau. Tasa igotzen ari da, lehendakaria ere erori da. Jota zerek ikaletu behar dizu. Goierrik eramaten duelako, zea... Nik uste oso interesgarria dela, Ataun irratiak nolabait adierazi duela Ataundarrek Nafarroarekin harreman estuagoa dutela, ez? Praktika kontua izango da. Beraz, aintzat hartzen hasi beharko hemendik aurrera, Hamaika Telebistako Nafarroa gaurren Ataun gaur. Lizarruzti pasata, Lizarruzti pasata. Mugako herriek horrelako zeak izate ditugu. Zuek etzeatela usartzen. Lizarruzti breaking news. Zue lasai, etzeatela usartzen lasai. Guk jarriko ditugu mugak eta ez da ezer gertatzen. Baina, positibo gaur hasi gara esaten deno gaudela positibo daudenak eta ikeragarri dira Union Tuterakoak. Begira zer egin dute. Haupa zuek, ikeragarria. Kamiseta behar dugula esaten zunek ikusten, eta esaten zu nik kamiseta nahi dut Union Tuterakoa, ez da, eki? Bai, ikeragarria. Union Tutera.
Aurren gandik hasita, neska mutil, emakume gizon, naizue, euskaldunak, herriberan, edonork ez du aurrera ateratzen, garbi dago 36an batek goiti bere izorratu nahi izan zula dena, begira. Etzun lortu. Euskalduna, feminista, antifasista, olako ere zerkiak ez gaude agian entzuten oso ohituak eta gutxiago futbolean, poztekoa, ez da? Futbolean kuriosoa da, baina sadarren ere entzuten den musikak ez du zer ikusi handirik nonbait anoetan edo semamesen entzuten denarekin. Oraindik ere Nafarroa errebelde horrek badu pixua. Etorkizuna Nafarroan dago. Etorkizuna Nafarroan uste du futbolean esan bartzen, nule esan manizun, Ibai, atera hortik, non zaude. Bueno, hasi gaizu gauza dut esango izu, baina futbol estadioetan mantendu dira urte askotan zehar, kalean akaso desagertu direnak. Egia da erromatarrek, bai, beregin zirkoa kaso bestera batera planteatzen zutela, baina zirkoa oso zabala izaten da eta ordena ezin da kontrolatu. Nik proposatzen dut estadio guztietatik tur bat egitea. Baina partido on batekin, Vale. Ez Reala Burgos edo. Baina Union Tuterako kamisetakin denak. Partida batera ere, bai, Tuteratik ere pasa gaitezke. Tuteratik pasako era eta Union Tuterakoekin gainera. Baina Nafarroan Unionekoekin. Ya está, atreat positibo nago gaur. Zer esan berri zuen, Nafarrotik Nafarrora izan ere badakizuen, Nafarroaren eguna ere izan da Baigorrin. Baigorri forever. Gaur kantu eguna da, jateza entzuten onze kizera. Nahi nuke izan landare. Hori ingero, nahi? Zer ez dugu egin, akaso gormotzagoa geratuko litzateke zerrenda. Nafarroaren eguna, Baigorrin beste urte batez, hauek ere egin gabe, baina aipatzen genuena, bi urte, horrelako ekitaldi, jende arteko ekitaldiak egin ezin nien horrela, ze gogoz hartzen den, eta gaina urten Nafarroak ukiko du protagonismo berezia, azkenean 5 mende dira, Amaiurko batailatik eta horrela, eta orduan aurten Nafarroa behinta berriz errepikatuko da gure agendatan. Horrelako ekitaldiak eta ezkontzak, batailak. Bai, orokor, bai. Hori zen, Nafarroaren egunean? Ez, orokorrean. Bueno, ez da aukera txarra. Gu festa egiteagatik berdin zaigu. Joan gaitezke Union Tuterako partida batera, zuen ezkontzara monologista Tesa eta ni txalo oso ondo egiten dut. Gure festetarako prest. Ez ezakitze, etorri zait irudi bat Baigorrin denak Elvis Presley jantzita eta raro egin zait, baina ez dut Marilyn Monroe. Monroe. Ibai Elvis Presley. Ni Maradona. Ojo, kuidau, horrutzeko. Baina esaten ari gara, azken 2 aste hauetan, 2 urte izan ditugu lehorte gutxu batekin, eta orain, agendak bete eta diru gutxi, baina agendak bete eta zeo zer egin behar. Euskal Herria zuzenean ere, jada hasi da esan dute, bagatoz, hain zuzen ere, Irisarrin, Uztailak 1, 2 eta 3 eta goratu da Amaikan sarrerak izango ditugu. Eta Amaika bertan egongo da. Eta sarreren ahal maituzue, esaten ari garena, diru kontu, Euskal Herria zuzenean.
Euskal Herria zuzenean uztaiak bat, bi eta hiru. Agenda kuripurian izan zarete. Ze Euskal Herria zuzenean bestetan? Giro polita, txukuna. Ez noiz egon. Ez egon? Batesa urten duzu lehenengo aukera. Ibairitza ikusi, nola ez, Nola ez? urkullu bezala, nola ez. Eta kitxo. Da kitxo. Eta, kristona. Bai. Lo Oso proiektu polita da, eta, zer? Lo bertan egiten duzu? Edo Joan Endorri? Lo asko egiten den toki bat da EHZ. Lo asko egiten da? Bai, asko. Bai, Etenga. Horretara joaten da jendea, lotara. Bai, lotara. Bai, Tesa ere olako makrokontzertuetara joaten danean. Bueno, kito listo, barkatu. Eta gainera, miren jarraitzen txistea oso txarra izan da. Bueno, baina gazteek antolatutako jaialdi bat, nolapait ateratzen dena beste jaialdi batzuk daukaten ikuspegi ekonomiko, komertzial horretatik eta horrela, bueno, sustatu beharreko kontu bat da, ez? Gaina eduki dituzte urte batzuek oso txarra tokatu zaiena, eguraldiak eta egin dizkienak, izugarrizko kalteak. Bertan bera utzi behar izan duten, ere, pandemia aurretik. Edo eta kalte handiak jaso, eta orduan ez bakarrik dirurik ez irabazi, baizik dirutza bat galdu. Bueno, kinkan larrian gelditu izan da eta horrela, beraz, aurten berriro datoz, gazte berriak, berriro ere ilusio berriekin, eta, bueno, mendikan... Gazte berriak eta Tesa eta biok, lozakoarekin lo egitera. Gazte berriak. Outfita pentsatuko dugu. Bale. Gu gazte geran enean, orain beste ikuskizun batekin natorkizua, izan ere, agenda. Mauriziak ez du inor hil gogoratzen zarete, ekarri zigun Ibaikin Esosinarekin batera. Bueno, hauxe daukazue, maiatzaren, ez banaiz oker noiz da maiatzak 15. Amabost. Bueno, bai, asteburu. Maiatzak 13an, Galdakaon, eta 11, antxe. Haupa Mauritzia, bai dela Mauritzia forever, Ederra proiektua eta ederra Maurizia Aldaiturriaga, euskal ikono folklorikoa, gure folklorika Maurizia. Gure pantoja. Gure pantoja. Gure nola flor. Nahiko lukete horiek, holako Maurizio bat izan. Ikuskizuna Tabakaleran estrenatu zutela, estreinekoz, ez dute holako ibilbide edo itaro bat izan. Eta sormene... Oindala urte bete edo estrenatu zen, ez baina izokarra eta sormene jaialdiaren ikuskizun garrantzitsuena ez dugu esango, baina ardatza izango da. Ikuskizuna ikusteko aukera ere izango delako, Galdakaon izango da hau. Sormene, Galdakaoko udalak sustatzen duelako, 11ak ere bai. Baina merezi izango duen ikuskizuna dela bistakoa da. Inesek luz eta zabal Ibairi azaldu zion bezalaxe. Hoixe, azaldu zion tondo azaldutakoa gainera. Baina, bueno, orain beste kontu batzuetara goaz. Izan ere, agenda ikuskizunak, neiko ikuskizun badaukagu. Izan ere, gola sartu digute, Amerikar Estatu Batutan, abortuaren aurkakoek, errepublikarrek, ultrakatolikoek, ultraeskuindarrek, fastistak, alegia, gola sartu digute eta agian abortua debekatzera doazela. Kieto, kuidau. Zer esaten duzu? Badirudiela batzuetan egonkortuta dauden eskubide batzuek ditugula eta honek erakusten duela ez. Horregatik da oso garrantzitsua zein jartzen den, erabaki guneetan eta horrela. Eta Estatu Batuetan denak begira geunden bitartean Trumpek egiten zituen txorakeriak eta horrela, Trumpek jarri zituen eskuin muturreko epaileak auzitegi gorenean eta arrisku bizian dago
hamarkadak indarrean daramazkin eskubide batek, ez? Horregatik, bueno, gauza batzuen aurrean ezin da atzera pausorik eman. Gainera beti esaten da, ez da, badirudi lege bat eta hainbeste hamarkada ditunak, bueno, honek ez dauka atzera pausorik, ez da, hau egonkortua dago, ezin da horrelako oinarrizko eskubidea atzera bota. Bai, eta gainera bitartean estatu batuetan, hainbat estatuetan, estaturik atzerako hienetan eta horrela nonbait egondu dira, horrela legeak ez dutenak erabat hausten konstituzionala den eskubide hori, baina bai asko zaildu eta oztopatzen duena eskubide horren egikaritzea. Orduan, kontua handia eduki behar dugu. Ematen du justizia neutrala eta dala, eta ez, justizia inoiz ez da neutrala justizia, aplikatzen dute oso ideologizatutako pertsonek. Oso arriskutsua da. Justizia beti irudikatzen dugu itxu, eta justizia aplikatzen dutenak ez daude itxu. Bueno, behar bada bai, behar bada bere sineskerian itxututa, baina oso arriskutsua da, ez zenbaten eskutan ustea gauza batzuek. Beraien argudiotan itxututa gainera ikusita Latinoamerikan zenbat herrialde dauden orain abortuaren eskubidea aurrera atera dutenean behingoz eta hauek atzera bide horretan. Maialen Ferrerasek azalduko dugu asko zebeto. Atzera pausoak botatzen ari gara. 1973 lortutako eskuaida bat da, bat zen. Eta hau gertatzen bada, Mexiko bezala pasauko da, ez? Egongo dela, estatu batzuk non abortua librea izango dan, eta beste batzuk non abortua klandestinoak izan behar diaz. Ezke, abortua libre ez izatea, ez da esaten, ez da zela egon bihar abortuak. Borrokatu behar dutenak, ez? Eta hainbat politiko, zuk esan duzu moduan, kristonesko atzera pauso bat da, ezin da bermatu, ez? Bakoitzaren askatasun pribatu moduan. Hau oso garrantzitsua da, niretzako, eta, emakume guztientzako. Osondo, eta Maialen Ferreira, ez dakizatikan Ferreras kruzatu zait. Eta hori ikusten dugu hemen, atzera pauso batzuk eskerrak batzutan guk egiten ditugula emakume boteretsuen lanak. Kolpez-kolpeko ikerketa ekipoak lortu du, beste behin ere, beste inork lortu ez duena. Apokalipsiaren lauzaldunen bilerara sartu gara. Bueno, tira, erabaki dezagun ze desgarrazia jaurtiko dugun munduan oraingoan, ezta? Desazile hori, besa ez da erreza hau, Ez da gizar esan, desazile hori, desazile. Beste bat? Jode, serio? Desaceleración. Lan gilegi, ezta? Bai, arrazoi. Orduan ez errez. Eta kitxo! Eta punto pelota, esaten dan bezala. Ze ondo, noizia mein emakumeek egiten dituztela. Nik uste bai izan esaten, ze lotxa edo, ze lotxa gutxi. Bai. Lotxa gutxi, ez da? Bai. Ibai berdinak egite dituzu, Orain ez junte digna, Osea, zu berdinak egite dituzu. Zertako, lotxa zertako. Ni 57 urtetan eukidut eta ez dite zertan lagundu, beraz? Ez zaitu aberastu horrek ere lotxa izateak, así que patatas, ez da? Horondo, ez gaituna aberastuko, nik esango nuke txirotuko, seguruen, eta gehin bat hotza ere pasako, ikusten ari garena ikusita gasolina, petroleoa, ezin berotu etxeak, berotzean ere fakturak tira, Errusia, Alemania ez daude bere onenean, en fin, Ane Irazabal, kontatu iguzu.
gerrak estan da egin baino lehenago, edo gerraren fase berriak estan da egin baino lehenago, Alemaniara importatzen zen gasaren 95% Errusiatik zetorren. Orduan, azken urteetan, Alemaniaren estrategia beti izan da, Errusiatik gasa ekartzea, ez du diversifikatu, hau da oso menpekoa zen, eta orduan, gerrak eztanda egin zuenean, eta zigor ekonomikoi buruz hitz egiten hasi zirenean, Alemaniak poliki-poliki erabaki zuen nola dibertsifikatu daiteken aurrerantzean hori, klaro, hori ez dator egun batetik bestera, ez? Orduan, alde batetik egin duena izan da, Katarrekin akordio bat sinatu, eta Katarretik gas likidotua ekarri, baina klaro, horretarako azpiegitura berriak eraiki behar ditu hori transformatzeko, eta horretan ari da momentu honetan. Eta beste alde batetik nolabait hasi da erabakiak hartzen jendeari gasa aurrezten eskatzeko. Hemen kontuan izan behar da, Ukrainako gerrak bat egin duela, Alemaniako zentral nuklearren itxierarekin. 2022an itxi behar dituzte geratzen diren azken 3 zentral nuklearrak, eta orduan beste teorietako bat da agian zentral nuklear horiek irekita mantenduko dituztela, azkenean Errusiak bere mehatxuak betetzen baditu eta hemen ere iturria ixten badu, ez? Azken erabaki Alemaniarena izan da petrolearekiko, petrolearen gainean Errusiarekiko zuen menpekotasuna ere gutxitzea, hori lortu du, asko lortu du, une honetan 12% dago, eta prest dago, edo hori esan du behintzat Alemaniako ekonomia ministroak, Robert Habekek, prest dago Errusiako petrolioari embargo bat ezartzeko. Gu agendak bete-bete egiten ari garen honetan, ezakit batzuk esaten dute, hirugarren mundu gerra, ezakit parra egin nahi dugun edo gure buruz, beste, ze kontu ez dago erraixa ingurua eta giroa ere, ez da ikusita ze potentzia elkarmokoka dauden? Ez dago erraixa ulertzen, ze gertatzen den, esplikatzen digutena beti zeharkako irudiaekin da, planoekin, ez dugu osotasuna ikusteko modurik, eta orduan oso zaila da ulertzea. Berriz ere, salatu. Gaur egun munduan herrialde askotan ematen diala hirien bombardaketak eta zibilen aurkako krimenak, eta batzuetan bakarrikan jartzen dela fokoa, baina interes ekonomikoak direla edozein gerraren arrazoin bakarra, gerotan nabarmenagoa gelditzen da, ez? Bai hori da, fokoa nolabait jartzete gai baten bueltan, eta azkenaldian, beldurraren diskurtsoa etengabean, ez? Komunikabideetan eta nola fokoa jartzen duten justuki gai baten bueltan bakarrik, zenbat gauza estale egiten dituzten, irakurketa sakonagoak egitaren falta sumatzen dut orokorrean herritarren partetik esan nahi dut, ez? Entzuten dugu, bai, gerra dago, edo Rusia, edo Alemania, edo dena delakoa, baina krisia da globala eta ez bakarrik lehenengo munduan, nola baitez. Bai, jendeak espiritu kritiko horik ez dauka, ez? Baina ez du inoiz izan pandemiak eta horrein agerian utzi du hori, ez? Baina optimistegia da esatea ez dela mundu mailako garrarik izango. Edo badago, baina ekonomikoa. Eta orduan beste tankera batekoa da, ez? Ez gaitu tiro batek hilko, baina igual bai goseteak. Goseteak edo ezin berotzeak edo batek dakiz zeinek. Baina, tira, orain atal bat esan duzue zenbat gauza isilean gordetzea hobeto. Hori inork, baina hobeto daki Pegasus, gure autonomoek. Esan dizugu, gaur Urkullu positibo dela. Nere galdera da, positibo zen, hau, txiste bat, Mota zuen? Nagari, una preguntita, dos... No. Era por el tema espía de moda. Pegasus. ¿Las últimas novedades? No, que me están grabando.
TH sukarra, Txiste bat bota du ixo. Eta irribarrez. Eta irriparria. Badakila. Ba, txabal, hor positibo zan. Sorry, hor positibo zan, eta bakenekin. Baina, bueno, orain utzi ditzagun informazio hauek, eta benetako informazioak ekil doktoreak. Pegasus, COVID positibotasuna, ez. Gauza garrantzitsuekin gatoz, ze euskal pop erradikalak izugarrizko galera izan du. Beraz, guk ere bai, izugarria. Zaskel, ze pasada, mesedez? Hemen, Espainia gaztean, goian bego, zuei musika onena jartzen! Bai, Zaskel taldea, berehala ikusiko duzue. Oian bega, goian bego baitzen ari ziren une horretan, hoiek dira Zaskel taldea, baina nola da posible? Euskal Red Hot Chili Peppers, badezoazte, hola, besterik gabe? Hau, iragarrita? Eizu, aski da, altxatzeko ordua da. Hautsi, lege, zarra, hemen da, estatu kolpea. Hautsiz, lege, zarra hemen da, estatu kolpea, altxa, bai, eta bazoazte? Hau esan, jende altxarazi, eta jata, Juan, gainera olako agiri batekin, baina hau zer da, lotxarik ez daukazuek, bai ez daukazuela lotxarik. Eizu, nahiko da, altxatzeko ordua da. Hautsi, lege, zarra, hemen da, estatu kolpea. Eta agiria? Agiria zein da? Zaskelek euskal pop erradikalaren aintzindariak bere ibilbidearen bukaeraren berri eman nahi dio Euskal Herriari. Taldearen ziklo historikoa eta funtzioa amaitutzat ematen dugu. Erabaki honen ondorioz, Zaskelek bere egitura guztiak erabat desegin ditu. Zaskelek bere ekinbide musikala bukatutzat jo du. Ez da berriro euskal musika eszena iraultzen duen eragile bat izango. Zaskeleko musikari izandakoek beste eremu batzuetan jarraituko dute norberak egokien iristen dion euskal musika eragileetan. Trikitrompeten atzaparretan itota euskal musika albidean... Zeinen atzaparretan? Trikizer? Regetal? Benetan, gauza bat esango izu, ni benetan tristenago, Zaskelek bapatean alako freskura bat dauka musika estilo ezberdinei heltzeko eta alako, ez dakit, freskura eta letra hauek legezarraren entzun duzue? Nik gomendatzen dizuet, berriz ere entzuteko gozen, Zaskel pixka bat gehiago berreskuratzera, sikiera sare sozialetan betiko geratuko delako. Edo, horra ziginen jotzen, abestiak egiten saiatzen, eta nahi izan genuena izan zen pixka bat, horrelako euskal musika eszenan zegoen igual uste genuen utxuneren bat, zegoela horre aniztasun aldetik, eta pentsatu genuen igual disko musika edo pop musika egin genezakeela. Agian zelako gehien entzuten zen musika momentu hartan. Eskagi dute, bazen garaia, goian bego gure esataria. Jada ez du gehiago entzuko, irrati formula buru garbiketa. Hartu ditugu kaleak, lurrera bota, zutabeak. Mendean ditugu, zuen egoitzak gureak dira komunikabideak. Itxiak mugak, zutan kaleak, gaueko sirenen kera deia. Harri sendoen paretatzean, entzun ditzakegu zuen otoitzak. Belarriak itxita, lerrotuta, kultura merkatariak. Hormaren hotza dute bizkarrean, zuen aroa amaitu da. Eizu!
altxatzeko ordua da. Neri gehien aipatu dizuet gustatzen zaidala legezarraren gai hori, legezarra mundu mailan, Euskal Herrian, etxean, lanean, jangoikoa eta legezarra zeinen esku gongote da. Bueno, kinela bat egin dezakegu, kinela bat? Zuei ez eizu iruditzen legezarra inoiz baino indartsuago dagoela eta hegemonikoa den oro izan atomoetan ala bestela nahiko, ez? Logika beran mantentzen ari dela, edo bintza forma hartzen, ni estatu batuetakoarekin beldurtu naiz, mapa egiterako orduan, eriotza zigorra edo biziosorako zigorra indarrean daukaten toki horietan guztietan debekatuko dutela haurdunaldiak etetea zegozadan, ez? Gauza batzuei begira bizitzaren defendatzaile sutsu eta abortatzeko beharra duten emakume beltz behartsuak akatzeko inolako arazorik ez daukate. Zorionez, estatu batuetan ez dago bakarrik horrelako jendea. Hori, bera, ezartzea, abortuaren eskubidea ezartzea lortu zutenak ere badaude. Baina ez daude supremoan momentu honetan. Ez daude supremoan momentu honetan. Baina borrokatu. Ez dut uste, hainbeste egingo dugun atzera, ez? Gertatzen dena da, alakoetan esaten da, ez? Jurisprudentzia orokorra ezartzen denean, estatuek izango dutela azken batean azken hitza, ez da? Zein dagoen agintean arek aginduko du. Bueno, Kalifornian, Schwarzeneggerrekin hain gaizkire zira bizi. Terminator. Bueno, nahiko adierazpen neutralak egin ditu. Errusiak planto egin duen honetan eta marihuanaren gaiari lotuta, pentsa, hauteskundeetan pornografia industriako aktoreek eginako eskakizun bat ere erreferendumera eraman zuten, besteak beste, preservatiboa legez erabili ala ez. Zazkeli buruzari ginen izketan. Schwarzenegger forever. Zazkeli buruzari ginen izketan, segituko dugu entzun dezagun zazkel pixka bat zeia daizue. Goazen balioan jartzera, ze agur esaten dionari ere, tokia gorde bartzaio, datozenei tokia usteko, eta oroimen hori, gordail hori, behar bezala, zaintzeko. Eizu, aski da, altxatzeko ordua da. Zuek zarete kontrakulturaren establishmenta, ekintza ere ororen monopolioa. Deian taldeak zioen bezala, the public wants what the public gets. Ta zuk ez zuez txintik egingo, konforte ere boren baitan itota. Zure buruko mermelada bat gaueko irautzaren ajea, abesti gaskarroiei eman sua. Uzi ospoa eta jantzik indajea, zatoz gurekin gitarra alboan. Begi puntualen xedea gogoan. Nik uste dute arrazoi zehatza ikertu, bilatu, garatu horretan, akaso onjarbin egon daiteke hor arazoren bat, miren ez da joa zure aurka. Zu jaizkibelgoa zerta. Eskerrak. Durakoko azoka, farlopa eta bilua, hemen gepeka eta zazkela bera zuen dirua. Bombak, fusilta, aizkorak, goba, bita, amonala. Angulak eta lanpernak izango da kolosala. Nazkatuta gaude, egoerarekin, kultura hildar. Aspaldi gainera, betiko taldeak nahi guztietan. Berri txarra junda orain, kepeka. Ados ez bazaude, atera zaitez gorrika. Zure patuaren kolorea, gure lauzazpiaren beltza klika. Espainik gaztean egin zaitez ertzain. Hashtag modernoak kokaina zantxan. ETV-ko reality showan. Ez dundik esan. Hori gorpuzkin zegoek esan dute Zazkelen bideoklipa okupatuz. Ze pasa da, azkenean Zazkelek agurre esan digula, eta ez dakit gorpuzkintzekoak ere, hainbat ataletan ez dakit estizioak, ez dakit, hori ikertzen segituko dugu. Hala eta guztiz ere, konturatzezate gai ordenean, Durangoko azokako abilutik, kokaina saltxan, ertzaintza ez dakizer, beste erritmo batzuekin ere, gauza asko esan daitezkela esan dezakegu. Portetazo hemendik, kabora! Goia bego, goia bego. Goia bego, goia bego. Obezina, obeze. Aiztura, altxatzeko ordua da. Altxire gezerra, kantatu gure
Eta azkar galdera azkar bat sorpresazkoa da. Miren, abilua zer da? Jaizkio eta ondarribin. Abilua da, abiadura. Ondorrieran, baina hauen beste erabilera bat ematen diote. Beste adirazle sinonimo batzuk entzun ditut. Tira, Ekil doktorearen atala azkar abiluari esker abiada batean bukatuko egun honetan, azken bideozatitxo bat Zazkelekin, baina Zazkelek badu beste lotura bat orain txerakutsiko dizudana. Eta esan dizuet, Zazkelekin lotuta zer. Gauza da, kolektibo izaera hauek berriz ere modan jartzen ari diren honetan, gorpuzkinsekoak ikusi ditugu Zazkelekin batera, baina bada beste talde bat, aizue, Bizkaia maite, Aizkorak Zorroztu. Hau bai nahasketa, eta hasteko eta behin konfinatuta, gogoratzen zate, konfinatuta, etxean preso ondu ginen garai hartaz, sormenak hasiera batean behintzat halako olatu hartu zuen eta gero aparretan ito ginen. Musu molotova bueltan zaindu eta ikusi arte. Musu molotov, Aizkorak Zorroztu, eta esango zu, eta hau ezintzu dira, beraien lagun batzuk. Eta hasi ikertzen sareetan oraindik ere gauza interesgarriagoak aurkituko dituzuela. Bukatzeko, Aizkorak Zorroztu, baina orain bideoklip deskonfinatu bat, eta zehazki esango dizuet zein den izena, like artifizialak ikusi duzu hauek, egurra partitzen dute, doinu atsegin, funkero, eta urteetan oso gogoko izan ditugun 80. hamarkadako musika ezberdinen eraginpean hauxe gaurkoz Ekil doktorearen atala.
Orain kamikazeak, Ibai Fresnedo. No time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Zerke egiten zaitu gaiztu abeti zorrotza, garratzak zure hitzak. Zenbat laino beltz, esarkada bat behar duzu, baina kiretxa jasan ezina da. Bakarrik zaude, bere zuloak, malkotan errua ez duzu inoiz bilatzen zure etxean. Sede zuloan, ilunketan ikuste zein omen da zure zauria. Zema musika gaur, Tira, ikusi berri ez zuena, Merina Gris taldeak atera berri duen bideoklipa da, Belako taldeko Krisekin batera, elkarlanean egindakoa, eta bideoklipan agertzen den hoietako bat 3 pertsona ikusi ditugu, hoietako bat ekarriet gaur kamikazen atalera. Asmatzen duzue? Edurne Azkarate. Hortxe. I'm the sauce, and spaghetti, put it on you kinda heavy, listen to me. Kaixo! Zer moduz? Osongi, jogoan eukan, zurekin egoteko Edurne. Ja, nik ere bai, eske, de hecho, hau da, opari bat bezala, zer nahin lanpetuta gaude eta zer ezinko intzi ditu, eta momentu iristea da, como, zer lasaitasuna, mesedez. Bai, hau izan da nire lehenengo bideoklip profesionala esan dezagun edo euskarazkoa, ere bai, eta Merinakoak dira auta jatorrak, gustatzen zaitia bat, eman zian plazera zeren, ni beraien jarraitzaia naiz, edo fana naiz, gustatzen zait beraiek sortzen dutena, orduan, superondo, eta hieron maravilloso da, egin elkarrezketa bat. Albadut bai, eta grabaketan, nik hor ikusi zintuztedan txalupa moduko batean, ez? Nun grabatu zenuten? Donostian grabatu genuen, eta dagorrelako soziedade elkarte moduko bat arraunlariena, klaro, ni sekanokoa naiz, eta zen leku guai bat, zen pixkatola industriala, pavimento, ez dakiz zer, eta baino ibaia bertan. Eta, topatu genuen pedalo bat, eta hortarteetan pixkate tontoren egin genuen, baina ez dago bideoklipean eskerrak. Bideoklipa ja argitaratuta, nik ikusi dut lauta, me encanta. Por favor, Chris, da fantasia bat. Fantasia bat. No time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake. Nahiko nuke hitzein zurekin proiektu eder baten inguruan, ze ikusi dut hor Formol laborategia sortu duzula Mikel Ibarguren eta Intza Kainekin batera. Bazabiltzate ja, album antzlanarekin, baina horren inguruan hitzein aurretik nahiko nizuke galdetu, nondik sortu zen Formol laborategia, zin izan zen pizgarria edo? Euskal Ekimen guztia bezala zerbait egin nahietik edo ekintzara pasatu nahietik sortu genuen, eta nahi genuen pizkat gure belaunaldiari edo guri geuri ahotsa eman, zerbait aportatu, zabaldu, zeren gainera nahi genuen zerbait experimentala egin, baina humoretxo ere bai, oso mamarratxoa, nahi genuen egin batez ere, plataforma bat, pototatik irtetzen zitzeguna egiteko. Asi, eta klaro. Egiten dituzako beste lan batzuk, nik beti esaten dut gustatzen zaidala eukitza proiektu prekario bat, eta hau da nirea, Formol, eta hor jarriko dut indarra, eta hor jarriko dut energia, eta hortan sinisten dut, eta gero daude beste lan batzuk, ezin zara bizi ez da ere sistema honetan 7 proiektu prekariorekin. Baina, bat eukiko badut, gustatzen zait hor kurrarmelo, jartzea hor indarra, eta benetan izatea geurea, guk egiten nahi dugu egiteko. Gaia da gu narzisista puta batzu garenez, hori da etiketen jabe egitearen asuntua, eta horri parre egin alizatea. Ez dauka narratiba lineal bat bezala, ez dauka hasiera, korapilloa eta maiera, baizik eta da album bat. Dira egoerak, oso errotuak daudenak, euskal, baino globalizatu, baino gazte gizarte honetan, uste dut oso orokorra dela eta ulertzen dela. Eta dira horrelako estena estankoak bezala, nahi genuelako egin movida bat, edozein
ordenetan ikusten baduzu ere, berdin iritsiko zaizula mezua, ez? Eta orduan daude, pues, automaitasunaren inguruko estena bat dago, euskal gatazkari buruzko estena bat ere badago, prekariazioari buruzko estena bat dago, baina hori guztia dago sartuta, hain zuzen ere, arrainontzi gigante baten barruan. Hori guztia gertatzen da, guk sentitzen dugu, kanpotik bota dizkigutela epai eta etiketa hori guztiak, eta garela pixka bat konejillos de indias, eta ari direla gu begiratzen, ez? Gu gea mierda bat, eta ez dakigu mundu hontan zein, eta zuek utzi diguzuenaren kargu ez dakigu egiten, baina zuek ezi gaituzue. Orduan, sentitzen gara pixkat obserbatua bezala, pixkat Gran Hermano kontzeptu horretatik abiatuta. Eta orduan horiek, eta azkenean publikoa da, ez, begira dagoena, orduan, evidentziatzen da, kriston harreman hartu emana dago zuzenean, jendeak oiukatzen die Mikel eta Aintzari, horiek erantzun. Jende bat ateratzen da kriston parranda gogoarekin, beste jende bat ateratzen da, peña gozen kaina bat hartzen eta honi buruz hitz egitea, porque es importante. Eta beste jende bat ateratzen da, como, zer da, como, pues bueno, ¿cuál es ikusi horrelako antzeslanik oraindik? Ni atera nintzen parranda egiteko gogoakin. Bai, aurreko astean ikusi nuen album, atzeslana eta oso ona, zorionak. Eta, edurnenekin gabiltzala antzerki gintzaren inguruan hitz egiten, aldetu nion, ze muzkoa da gaur egungo euskal kulturan inguruko osasuna, ez? Post-pandemia hontan bertsolaritza zeba hitzein dugu, eta, sorpresa gehiago, bigarren atala. Hau, beste ogibide batzuetan uste dut ere bai gertatu dela, baina hor geundenean restrikzioekin eta bai eta ez, konfinamendu potoloa bukatu zenean, hor egon zen horrelako esperantza momentu bat, ez? Jende guztiak nahi zuen kultura kontsumitu eta edozer ekimenetara joan, eta dago poesiera irakurtaldi bat, ez dakiz eta bernetan, eta jendea juten zen, eta jatzeon sarrerarik. Osea, de repente, kultura zen, como babestu behar zen zerbait, parte hartu behar zen zerbait, karo, tabernak itxita zeuden, te lo digo, hori zen kontu. Eta gero ja, pues gure normaltasun berrira bueltatu nahi hortan, uste dut bizkat jeitsi dela, baina zerbait mantendu da, osea, nik euskal kulturaren osasuna herritik oso bizirik ikusten dut. Uste dut bagarega herri bat oso, pues antolatuko dugu la movida, ez? Eta hori guaia da. Gero, iruditzen zait sistemak ez duela oso ondo funtzionatzen, osea, como iparralderuntz kopiatu beharrean hegoalderuntz kopiatzen dugula, ez dela bat ere inteligentea. Diote sistema bera antolatzeko eta ja industriari buruz hitz egiterako garaian, ez? Eta horrek ematei pizkat amorrua, baina tampoco me sorprende, ulertzen. Politikariak edo takitzen dagokion guk ere eskatu ezakegu, baina ostra, bildu zait gurekin, nola den gure bizitza, zer den itinerantzia movida hori, zenbat denbora barduan tiringo bat montatzeko, antzeslan bat sortzeko, eta gero zenbat egon naiteken biran, ez dakit. Osea, uste dut, oraindik gizartean ez jakina dela hori, eta ez dutela ondo antolatzen. Eta, of course, ez badute ondo antolatzen, pues intenzionala da, porque tontoak ez dira. Osea, les vendrá bien. Lo que sea, punto, ya está, dirua. Jarrai dezagun arte eszenikoekin, baina zehazki bertsolaritza munduan barrena murgiltzea goaz, ze otsailaren 5ean Durangon Aner Peritz, Oian Arana, Aizea Arana eta Eleire Vargas taula gainean eta zu zuzendaritzan erre aldarri bertsoz zenatu zenuten. Bai. Potentea, ez? Zertan datza proiektua? Bai, estrenatu genuen, zoragarria da, nik esan behar dut sinatu dudala obra, baina izuela estregi, bai, inde blana, baina oinarri guztia haiena da, ideia haiena da, bertsoak, testuak, dena, nik lagundu nien piskatori antolatzen, eta nire jakintza estenikotik zuzendu nien beraien movida, baina hori da zoragarriena dela, beraien movida da, beraien jakintza da, beraien talentua dela izugarria,
supera ausartak dira, egurra banatzera datoz, transgresor izan nahi dute, gauza dituzte superargi. Lehen itzein dugun albumekin, ez? Derrepente gugoaz bizitzatik barkamen askatzen eta datoz hauek, eta liatzen dute bat, eta dituzte 20 urte baino gutxiago, bakizu. Eta, zelagarria dira, da pasada bat, eta nola ez nuen proiektu hori duzenduko, 3 boiera eta marika bat. Por supuesto, encantada. Bai. Eta zer nolakoa zuzendaritza lanetan ibiltzea? Aurretik zerbait zuzendu izan duzu? Album izan zen nire lehenengo antzezlana, zuzendari gisa. Eta errerekin erreinzidentean aizenez, pentsatzen dut oain planteatu beharko didala nire buruari zuzendari deitzea edo. Dirudienez, oain zuzendaria naiz, bale? Eta... Bai, zuzendari lana da, te lo voy a decir. Da egitea, egiten duzuna jakingoa zenu bezala. Ya está. La jarrera kontu bat orduan. Jarrera kontu bat da, bai, saber estarra. Eta gero, absorbitu, jaso, estenak izaten duen, egin kasu, porque estenaren kontra baldin mazoaz zaizoteako, jarri zure egoa hor, izkina batean, eta irakurtzen, jakin, ikasi irakurtzen hor parean dagoena, eta torrena, bider bost, azken konsekuentzietara arte eraman. Oso ongi, oso ados gaude, egoa hor izkina batean, eta hori, zuzendari lanak egitea, eduran entzabintzat, nahiko erraz. Bueno, bukatzeko edurrenekin eta atalakin azkeneko zatia eta sorpresarik potentena irati filma eta galdera kamikazeak eta agurra eta antena batea. Txartu. Zinemagintza aipatu dezula, udazkenean Paul Urquijoren irati filmean ibili zinan, beste aktore batzuekin batera, batzuk botatzearren, Kepa Errasti, Eneko Sagardoi, Itziar Ituño, Inigo Aranbarri, eta zu protagonista. Bai, a ver, ematei lotxas y que jarri con es incógnitas. Es que zuga aipatu duzu elenkoa, buena gente, zoragarri. Eta Paul da super jatorra eta super langilea. Eta superando eta ez dut ikusi, ez dakit nola geratu den. Nik sentsazioan auki nuen, ingenun lan hori, izan zen denetarik, izan zen ederra, izan zen gogorra, izan zen estresagarria, izan zen excitantea, denetarik. Baina claro, nire lehenengo pelikula da. Ez dut oraindik imaginatu, nire burua ikusten. Ez dakit. Horra. Datorren udazkenean. Ez dakit, garo. Udazkenean, bale. Bai, udazkenean. Kartela ja atera da, eta oso epikoa ematen du, ez? No, eski. Nire iruditzen zait, pixkat euskaldunok daukagula gauza hori, gauzak egin baritugula txiki, eta hori, eta nire gustatzen zait epizidadea eta gustatzen zait sublimetasunaren estetika eta gustatzen zait bakizu gauza handiak, ditugu egin gauza totxoak, ez? Pues egin, eta gero kanpoko jendeak ere ikusiko du. Paulen bitxoak eta gure euskara eta Nafarroa ederra dela hor denpora guztian gaudela, bai mendian, leizetan, ez dakit, claro que sí, ez, algo grande. Zer egon zineten grabaketan, iratin? Zer denbora? 2 hilabete. 2 hilabete? Amatxete. Increíble, bai, izan zen hori, 2 hilabete, baina niretzat izan zen, ni hemen bizi naiz, zuentzako nahi zuena, oso kurioso da, denbora, bai. Zein da gehien gustoko duzun soinua? Successionen banda sonora. Zein da gehien gustoko duzun usaina? Gustatzen zait patata tortilla usaina. Zein da gehien gustoko duzun ehundura edo testura? Ai, zein da? Edurne, zein da? Gustatzen zait kristala, no me preguntes por qué. Zein da gehien gustoko duzun zaporea? Zaporea.
Gustatzen zait gerezi zaporea. Eta edo zer dena gerezizkoa, nahiz eta izan gezurretazkoa, tipiko. Kakao gerezizkoa, edo gominola de gerezi, edo ambientador gerezia, infusion gerezia. Zein da gehien gustokozun instantania, irudia edo argazkia? Gustatzen zait nire burua bigotearekin. Inese Osinagak galdera bat utzi zizun, eta galdera izan zen, zerk biolentatzen zaitu eta nor zapaltzen duzuzuk? Que intensa, mesedez, Inés. Zerk violentatzen nau? Gizonek, hay que decirlo. Bai. Osa, atzo bertan gertatzen dan, te lo juro. Egoan nintzen 200 metro, etxe batetik bestera, lo egitera, eta ya me gritaron. Guapa, que duermas bien, quieres dormir conmigo, no sé qué. O sea, ya está. Basta. Horrek violentatzen nau. Eta zein zapaltzen dut nik? Segurazki desente kapazitista izango naiz, porque ez daukat batere kontutan hori. Eta gero razistilla, segurazki ere bai, ez daukadarako nire inguruan, ez nago hain sartuta problematika horretan, eta iruditzen zait hori dela munduko mobidoi bat migrazioekin eta globalizazionetan, eta uste dut gehiago beharko genukela ni barni. Utziko izut galdera bat urrengoarentzat, ez dakit nostaren, baino Ernai edo GKS. Mi esker, aio. Zerkada bat behar duzu baina kiretxa jasan ezina da, bakarrik zaude, delizulo. Ai, me encanta. Itxen daukat bat ere solo de mostacho, baina ez dakit non dagoen. Lasai bilatu, denbora akabo. Perdona. Hau. Wow. Sí, esto me encanta. Ai, Doraemon. Gure elkarrizketa guzti izango horrela. Bai. Ernai edo GKS. Ernai edo GKS. No time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Bai, eta hementxe ginean dena bola itzeiten ze jefa. Benetan, kamikazea ikusi nolen muzuen ahieran, badakizue. Hortxe duzue. Eta orain daukagu zein, Ainhoa Tirapu. Bera, ondo azaltzeko futbol profesionaleko lehendakaria. Kriston emakumea. Ainhoa. Berrian irakurri dezakegu, sutan daukazula telefonoa, besteak beste jauzi handi bat, edo behintzat ardura handia ekar dezaken erabaki bat hartu berri duzulako, eta titular bezala, ligak identitate propio izan behar du, marka bat izan. Ez gara edozein gauzataz ari, futbol liga profesionalaz ari gara, erabaki hau, nondik, nora. Bai, buruan ez neukan aurkeztea, ez dut prestatu urte oso batean hau galdetzen diatelako, eskenean, urte bat pentsatzen honetan, eta batean etorri ziren pertsona batzuk futbolarekin erlazionatuta daudenak, eta galdetu zioten bai Dolores eta niri, ea zergaitik ez genuen gure burua aurkezten, liga zuzentzeko, ez? Egia esan, hasiera batean, bildurra mate izula, ez? Eta pizkat, bertiko pizkat, gai izango naiz, kapaz izango naiz. Baina, klaro, kanpotik datorrenean eskaera, esan edo norbaitek ikusi dola zer zugan, ez? Hori aurrera teatzeko. Hasi ginen hitz egiten nola egingo genuken inguruan, eta hortik atera genuen proiektu polit bat, horregatik esan genuen, aurrera goaz. Gero bai denborak ez ditugula oso ondo kudeatu, azkenean, galdera batzuk egiten hasi ginen, eta filtrazioak egiten hasi ziren, eta esan genuen, nahiago dugu aurpegiz joatea, eta egin genuen lehenengo gauza izan zen, esku altxatu, hemen gaude, hau egin nahi dugu, eta pizkat argiak izan, ez? Gero, ja, klaro, reakzioa ikusten zunean, esatez, ostras, hau potentea da, aber nola teatzen den, eta ea nire lanarekin ere nola erlazionatzen den. Erabaki hau
aipatu dugu, ezta? Hartzea ere izan dela albiste bada, lerroburu bada. Ziur naiz, hala eta guztiz ere, entzuten gaituzten ziurrena emakume askok ez dutela ulertu hautagaitza hori zertarako den. Ze ardura hartzeko erronka da hau? Zein izango litzateke hautagaitza hori aurrera aterata, ze eskuduntza, ze erabaki, zeren aurrean? Bueno, batez ere da, emakumezkoen futbolari falta zitzaion pausua. Hau da, orain arte egon den evoluzioan asko hasi da, baldintzak asko betu dira, jokalariak kontratuak zituzten hitzarmenaren bitartez, baina falta zitzaigun liga profesionalizatea. Hau noiz konturatu ginen garrantzitsua zela, pandemia etorri zenean, ze pandemiaren ostean gure liga zen bueltatu. Gure liga bukatutzat eman zen, eta zen profesionala zalako. Hor gobernuak aurrera pausua eman zuen, eta esan zuen ez, emakumezkoen liga profesional izango da. Hori, orain dela egun batzuk eginda benetan, sinadura hori, estatutu batzuk egin behar zirelako, urte bateko epea behar izan da hori egiteko, eta orain lehenengo aldiz emakumezkoen liga profesionala izango da, eta lehenengo aldiz presidente bat aukeratu behar da. Eta horretan, aurrera pausa eman dugu, Dolores eta biok, esateko, izan nahi garela, lehenengo horiek, emakumezkoen futbolari, laguntzen, hau nolabait sustengarri egiten eta etorkizunerako proiektu on bat ateratzen, ez? Azkenean, emakumezkoen futbol asko hasi da azkeneko urteetan, baina bai, pandemiaren ostean gero egon diren gatazkekin asko gelditu da eta azkeneko 2 urte hauek oso geratuta egon dira. Eta uste dugu gure ikuspuntua ona izan daitekela egoera hori hobetzeko eta dagoen nolatua aprobetxatzeko. Azkenean, denbora gehiago pasatzen uzten balin badugu, galtzeko zorian gaude. Zentzu horretan, babesa sentitzen duzue, emakume jokalariak bakarrik ez, azkenean komunitate oso batetaz ari gara? Bai, nahiko babes jaso dugu, orokorrean mezuak superpositiboak izan dira, horrek azkenean ematen dizu arrazoia ez, esatzen duzu, bale, erabakia ona izan da, ikusiko dugu noraino heltzen garen, baina behintzat babes bat daukagu eta nahiko jende dauka konfiantza guregan, ez? Gero hortik aurrera bernola ateratzen den, karo, hau argi izan behar dugu, 16 klub daudela eta eure daukatela boska, ez emakumezkoen futbola orokorrean. Beraz, lortu behar duguna da euren boska eta lehenengo euren abalak. Baina, klaro, jakin behar da baita, orain postua dela 16 talde horiek defendatzea, ez da beste gauzetan ibiltzea. Zer gertatzen da, zergaitik sartzen gara klubak defendatzen orain, uste dugulako klubak indartsuak balin badira eta baliabideak balin badituzte, hau azkenean jokalariei helduko zaiela eta emakumezkoen futbolean dauden guztiei helduko zaiela. Eta garrantzitsuena gurpila bueltak emateko da klubak sendo egotea, ez? Zentzu horretan, lana dago orain liga profesional honetan. Esan genezake azken batean, egituraketa ekonomiko horretan, emakumen ligari daokion egitura hori osasuntsu behar dela egon, ez? Oinarri esan dezagun saneatu eta on batzuekin etorkizuna oparoa eta baldintza ahalik eta duinenetan egiteko. Hori nolabait ulertu genezake, emakumen baldintza horien aldeko lerro bat dela, azken batean. Dana hor erlazionatuta, ezin duzu bata beste gabe izan. Azkenean hitzarmenaren mugimendua hasi genuenean izan zen telebista eskubideak saldu zirelako lehenengo aldiz eta diru sarrera bat egon zelako. Momentu horretar arte jokalariak ez ziren mugitu horrela, ez? Eta orain berdina da, azkenean diru sarrerak baldin badaude, jokalariak eskaerak egiteko aukera izango dituzte. Bestela oso zaila da, hobekuntzak lortzeaz, azkenean klubak ez daukate errekutsorik, ez? Eta nola lortzen duzu hori, hor dago gakoa, proiektu ezberdinak aurkezten ari dira, gurea dago bideratuta batasunera eta kohesiora, ze azkenean azkeneko urteetan egon diren gatazka guztiak egin dutena da atzera pausu ematea, eta zentzu horretan behar da berriro berreskuratu ikusgarritasuna. Azkeneko 2 urteetan gatazkak direla eta telebista eskubideen kontratu hori galdu egin da, klub askok diru pilo bat galdu dute, horrek egin du egoera zailagoa izatea eta gainera emakumezkoen futbola ez da telebistan ikusi. Horrek daukan galerarekin, azkenean babesleak hortik sartzen dira, ez? Dana izan da gatazka handi bat, eta uste dugu behar dugula beste modu batean kudeatu dena, hau posible izateko. Azkenean lortu behar duguna da emakumezkoen futbola berez sustengarria izatea, eta ez behar izatea gizonezkoa, ez?
gizonezkoena. Eta bidea luzea izango dela, argi daukagu, baina orain hasten da, eta inflexio puntua orain da profesional egin den momentuan. Pixka bat atzera eginez, aipatu duzu gatazkak tarteko, besteak beste telebista eskubideen galera hori, galera ekonomikoa, beraz ondorio guztiak zuzenen emakume jokalari edo taldeen gan ere erori direla. Atzera eginez, edo nola ere, krisi momentuak ere normalak dira, aldaketa sakonak datozelako, ezta? Eta askotan zaila izaten da asmatzea, zein den bide egokiena, ez daukazunean ez dakize mailatako aholkularitzarik, eta kasi-kasi emakumeoi esparru askotan pasatzen zegoen bezala, al bezala ez, daukazunarekin aurrera tiratu behar duzula. Zein da, pixka bat, ibilbide hori atzera begira egin da, bestera batera, edo, bueno, ze perspektibarekin ikusten duzu, batez ere, lan baldintzen aldarrikapenarekin, mai gainean eta paperen gainean ja negoziatzera eseri behar izate horretatik. Beharrezkoa dena da egonkortasun bat, eta ez bultzadaka hastea. Azkenean, beti atzera behiratzen dugunean, inflexio puntu bat, pilo bat bilatzen ditugu. Baina, klaro, inflexio puntuak dira kolpeka. Eta egonkortasun baten bidean, izan behar da lasaiagoa. Zergatik, azkenean, oso gora joaten zarenean, erorketa ere oso onge izan daitekelako. Eta aldiz, gutxinaka gazten zarenean, askoz ere errezagoa da mantentzea hori, ez? Zentzu horretan, egia da, emakumezkoen kirolean, ohituta gaudela, momentu puntualak aprobetxatzen, ze aukera askorik ez ditugu, orduan behartuta izan gara horrela aztera, ez? Ze ikuste duzu, lehenengo aldiz sailkapena munduko txapelketa baterako, eta horrek daukan guztia aprobetxatu behar da orain ikusgarritasuna lortzeko. Hortik etorri zen telebista eskubideen salmenta. Aprobetxatu behar da. Universo Mujer proiektua aprobetxatu behar da. Eta, klaro, momentu horretan zaude sartu eta gurpilean aprobetxatu behar da, eta gero, inflexio punturik ez dagoenean, zer gertatzen da? Hori alortu behar duguna, orain. Orain, epeluzerako proiektu bat egin, 4 urteko proiektua da, eta egonkorragoa izan behar da. Pauso hori materakoan, esan genezake, baten batek egotzi diezazueke, esan dezagun sindikatutik, akaso beste aldera ere pasa zaretela, baina beste irakurketa bat ere izan daiteke, bestelako eredu eta antolaketa bat sustatzeko modu bakarra dela kudeaketan egotea, ezta? Bai, azkenean, alde batetik bestera dirudi kriston distantzia dagoela, baina dana da emakumezkoen futbola. Eta hor, beti egon gara, bai Dolores eta bai ni. Osa, egon gara, ez gaude ezer desberdina egiten. Bai egia da, alde bat, momentu batean jokalarian nintzenez, jokalarien baldintzak defendatzen egon nintzela, baina orain ez naiz jokalaria, orain erretiratuta nago, eta gainera defendatzen dut jokalariak euren kabuz defendatu behar direla. Jokalari bat egon behar dela, hor dakielako momentu bakoitzean zer behar duten jokalariak. Eta nolabait, gero eta denbora gehiago pasatzen denean, jokalari izan zarenetik momentu desberdinetara, hor distantzia handitu egiten da, eta ja zara jokalarien defentsan agertu behar, ze eurek badaukate euren ahotsa. Eta momentu horretan, ikusi behar duzu nola lan egin beste puntu batzuetatik. Kasu honetan, momentua proposa dela iruditzen zaigu, azkenean liga profesional lehenengo aldiz egin dalako. Eta momentu ona dalako baita ere, beste motatako modelo bat aurreratatzeko, ez? Ligan inguruan, beste identitate propioa daukan futbol bat eginez, mantenduz gure zalegoa dela familien inguruan gehiago eta bar, daude gauza batzuk hor desberdin egiten gaituztenak eta aprobetxatu ditzakegunak merkatu bat irekitzeko gure alde, ez? Eta ez saiatzen beste batean, eginda dagoen beste batean sartzen eta konparaketa beti mantenduz. Beste zeo zer egin dezakegu eta hori da gure proiektua, baina beti emakumezkoen futbolaren inguruan. Eta ez dut uste oso desberdina denik, alde batetik edo bestetik lan egitea, batez ere, helburu amankomunak daudelako. Emakumezkoen futbola sendoa baldin bada, denak egongo dira ondo. Hori aipatzen duen, ez beti datorre kritika edo gaur egungo hater izan daitekeena, baina espero daiteke akaso beste sektore batzuetatik beste hautagaitza, beste ezagit baldintzatzeko asmoz edota
bestelako eredu bati freno jarri nahi dion norbaitek hautagaitza aurkeztu eta... Bueno, hemen hautagaitza gehiago daude edo egongo dira, momentuz bi daude ateraienak eta egongo da beste baten bat. Bakoitzak bere proiektua dauka, ez dakit zehazki zein den besteen proiektua, ez azkenean gure ere ez da argitaratu, bakarrik kontatuguna atera da, ez? Momentu zabalak ere ez ditugulako eskatu prozesua ez delako ireki, oso moteldoa zentzu horretan, eta behar dugu azkarrago joatea, ze denboraz nahiko larri gabiltza. Eta zentzu horretan, bakoitzak izango ditu bere ideiak, baina niretzat oso positiboa da aukera asko egotea. Hau da, orain arte, sentsazioa emakumezkoen futbolean zala ez zela importatzen, azkenean hor zegoena egoten zela buru, eta bar, ez? Eta zentzu horretan gauzak aldatu dira, hemen interesak daude, proiektu desberdinak, aukera desberdinak, eta jende askori inporta zaio emakumezkoen futbola. Eta hori desberdintasun bat da, azkeneko urteetan gertatu denaren arabera. Edo nola ere, ukaezina da, gizonezkoen futbolaren ekosistema horrek zenbat alde dituen, zenbat korporazio ezberdin, esan genezake, estatuko ekonomiaren zati oso pixuzko bat ere badela tartean, ez? Pentsatzen dut, itzal horrek ere, baldintzatuko duela, ezakit ze puntutaraino den errespetua, ezakit guzti hauan izat hartuta, berrian ere irakurtzen genizun, besteak beste, ze garrantzitsua den, baldintza horiek aintzat hartuta ere, independentzia puntu hori mantentzea, zerbait berria badenez egin ahal izateko. Bai, bada barria, baina daude klub asko emakumezkoenak eta gizonezkoak direna. Hau da, ezin da banaketa total bat egin, azkenean erreala da, atletik da, eta naiz eta emakume gizonak izan, klubera da, ez? Azkenean Eibar ere, Alabes ere, hor gaudenak gizonezkoen futbolean gaude eta emakumezkoen futbolean gaude. Ze gertatzen da? Bere kabuz sustengarria ez balin bada, gerta liteke egoera txar batean, ekonomikoki egoera txar bat datorrenean gizonezkoen taldearen edo kluban emakumezkoen futbolari min egitea. Hori gertatu izan da, edo desagertarazi taldea. Murrizketak eta bar, eta behintzat, zati bat, ez dut esaten guztia, azkenean, gero edozein klubak apostu egin nahi balin badu, eta diru gehiago sartu hor bere erabakia da, ez? Baina, bai, behintzat, zati bat edo egonkortasun bat lortu bere kabuz emakumezkoen futbola, eta gero hortik aurrera, edozein klub nahi balin badu diru gehiago sartu, bere erabakia da, eta aukera dauka. Baina, behintzat, ez esatea, hau diru galera dela beti, ze hori askotan leporatu digute, baina, ostras, utzi gaitzazue, proiektu hon bat ateatzen eta ea lortzen dugun sustengarria izatea, eta gero horren ostean, ikusiko dugu nola aurrera pauso gehiago eman daitezken, baina, guazen bide hori eitera. Eten bat, gertatzeko arriskurik badago, bidea ez da erraza izan, malkartsua izan da, aipatu duzu ez, goraldiak, baina atzeraldiak ere handiak izan direla, etorkizuna nola, badakit bola bat ez du, baina nola ikusten duzu gauza, egia da, aipatzen ari garen gauzak oso pixuzkoa direla. Eragina badute ez bakarrik emakume jokalarien baldintzetan, telebista eskubideek ekarri dezaketen gutxieneko profesionaltasun hori, gizartean inpaktua daukan auzi bat da, eta esan genezake asko ere akaso zai daudela, ezta? Emakumeen futbolari eman zaioa ospo bat, baina ze puntutan gaude. Karo, kontutan esan behar dugu, 2021ko martxoak sortzean, etorri zen Irene Lozano eta esan zuen, emakumezkoen futbola profesionala izango da. Bale, eginda urte eta piko gera bago. Hau da, gauza guztientzat behar balin badugu urte bat, akabo ez dago ezer egiterik. Zentzu horretan zer nahi dugu, pizkat garbitu egon den gatazka guzti hori, eta eskutik helduta danak aurrera pausua ematea. Oso zaila da, azkenean 16 klub dira, eta gero kanpotik ere federazioak dituen interesak eta bar datoz, baina behintzat dagoen bezala jarraitzen balin badugu, galtzeko zorian gaude, azkenean
edo zer erabakirentzat 2 hile edo 3 hile behar balin badira negoziaketan, oso zaila da proiektu bat aurrera ateratzea. Horregatik uste dugu gure proiektua horretan oinarrituta dago, kohesioa, inklusioa, denek eskutik joatea, bokazio pizkat kontziliatzailearekin goazela, zentzu horretan lan egin behar dugula, batez ere, gero ideia honak aurreratatzeko aukera gehiago izateko, azkenean beti denbora pilo bat balmanin baduzu erabaki txikitxo bat hartzeko, horrek azkenean beti frenoa dauka eta oso zaila da aurreratzea proiektua. Erlojupean, egin batean, zeinek behar luke, ze kronograma eta zitzein beharko genuke, ze egutegi dauka gainean auzi honek? Claro, behin estatutuak sinatuta eta liga konstituzioa eta bar kluba sartu behar direla, 2 hile daude gehienez hauteskundeak egiteko. Baina 2 hile horiek ja martxoan pasata sartuta, horrek eramaten gaitu maiatza bukaeraraino liga hasten da abuztuaren bukaeran edo irailaren hasieran, eta hor ligan oso bat antolatu behar da. Hile gutxiko epean, oso berandu goaz. Gauza da oso berandu goazela. Eta lanpioa dagoela oraindik egiteko, eta ezin da atzeratu gehiago. Zergatik goaz berandu? Hori, azkenean emakumezkoen futbolak dozein erabaki edo dana asko luzatzen direlako eta urte bat behar izan delako estatutuak sinatzeko. Badaude, esan dezagun botere itzaleko edo zitzaleko hori frenatzeko aleginan aritu direnak edo izan dira zirkustantziak elkartu direla oroar emakumeok oraindik ere 2. mailako segitzen dugulako? Ez da frenoa nahita egin dutela. Bestela proiektuak ez zeukan inolako aukerarik aurreratatzeko. Ez da hori, da bakoitzak bere interesak defendatu dituela oso posizio egonkor batean. Eta, klaro, oso posizio egonkor batean zaudenean, eta bestearenan oso alderatuta, oso zaila da akorde batera heltzea. Eta hor, negoziazioa asko luzatu da. Posizio horiek mantentzen dira oraindik. Eta nahi duguna da hori apurtu. Ze bestela, hori, edo zein erabaki, ezakitzen bat denborako epe beharko du, eta oso zaila izango da. Baina ez da nahita emakumezkoen kontra joan dela, baizik eta hor interes batzuk zeudela. Horrek ere alde positiboa dauka, hau da, beti izatute, emakumezkoen futbolak ez du interesatzen. Bueno, hemen interesa dago, ze bestela hau errezago izango zen. Zentzu horretan ere, hartu behar dugu dana, 2 aldetatik. Baina ikusiko dugu noraino heltzen garen, 2 hile hauetan eta nola edoan prozesua. Galdetu nahiko nizuke, orain arteko ibilbidea emakume jokalari bezala eta erretiroa hartuta ere jarraitzen duzu formazioan, kasu honetan honezkero esan genezake kudeaketara ere jauzi egiteko prest, emakume jokalarien baldintzak ere borrokatu dituzu, aldarrikapen historiko baten baitan. Hala ere, Ainhoak nola sentitzen du pixka bat intentsitate handiko momentuak ere bizi izan dituzu, baduzu damurik nola ikusten duzu ibilbidea? Egon dira epeak lasaitasuna beharko dituzenak, baina azkenean hasi nintzenean, ez neukan ez da pentsatuta ere profesional izango nintzenik, eta azkeneko urteetan izan nintzen, bakarrik futbolean ibiltzen nintzela. Munduko txapelketa bat jokatu dut, Eurokopa bat, 2 liga irabazi, kopako final pilo bat jokatu, partido pilo bat jokatu, San Mamesen jokatu, anoetan ere, ezakit gauza asko lortu ditut, 16 urteko Ainhoari kontatzen bali dizkio, zuen pentsatuko horrela izango zenik, batez ere, momentu horretan oso amatarra zalako emakumezkoen futbola. Eta zentzu horretan, oso pozik ibilbideaz. Ze azkenean, bizi izan dut ere honen hasiera, profesionaltasun honen hasiera. Egon dira nire taldekide pilo bat, hau ez dutela, ez da usaindu ere egin, eta superprofesionalak ziren, hori argi daukat. Baina, ibilbidea oso polita izan da zentzu horretan, eta baita ere ezertik astea emate dizu perspektiba, Perspektiba ikusteko ze behar den. Galdetzen dira orain kudeaketan sartu naizela, zalantzak sortze ditu nire burua zentzu horretan besteekiko, azkenean futbolaria izan naiz, eta hau kudeaketa da, eta hori leporatu diate, baina, klaro, zerbait kudeatzeko ezagutu behar duzu, eta hor, bai, irabazte doala. Ezagutzen dut.
Gizonezkoi ez diete leporatzen, ze egia da, futbolaren munduan oso ohikoa dela, ibilbide oso bat egitea, jokalari izatetik kasi-kasi erretiro erabateko hartu arte. Emakumei zergatik bai? Bueno, ez dakit zeraitik egiten duten horrelako komentarioa, baina argudioa daukat bueltan bateko, lasai egon. Hori da, batzutan egiten duguna da isildu horrelako komentarioa jasotzen ditugunean, eta ez argudiatu zergatik zauden hor. Eta batez ere, argi dago esperientzia kudeaketan ez daukadala, baina ezagutzen dut. Eta zer egin dut, Doloresekin batu eta Dolores bai daukada kudeatzen esperientzia. Zentzu horretan talde oson bat egiten dugu. Eta batez ere, talde lanean sinesten dugu, ze talde kiroletik gatoz. Eta pertsonalismo horiek azkenean egite dutela, enfrentamendua oso bortitza izatea, alde batera utzi nahi ditugu baita. Galdera hau zetorren, Ainhoak ez, nola ikusi izan duen bere bidea, aipatu duzu, profesionalki aritu direnak baita ere, baina baldintzetan ez, azkenan futbolari dedikatutako formazio jardun eta guzti hori aintzat hartuta emakume profesional asko izan dituela ez, Euskal Herrian bertan, atzerrian, baina badela garaia mundu mailan beste referentzia batzuk ere badira, ez da hemengo kontu bakarra ez, emakumeak esparru ezberdinetan eta futbolean ere bere espazio aldarrikatzea eta bide horretan zuk egindako ekarpena, ziur, Wikipedian bakarrik ez, historiako pasarteetan geratzen dela. Aurrera begira kudeaketa ere badago momentu honetan, hautagaitzarena, baina pixka bat aurrerago begira jarrita, zure burua ikusten duzu, emakumezkoen futbolaren ekosistema honetan lanean, ekarpen horretan, segia da lizentziatura bestelakoa duzula. Bai, ez dago. Baina dena da uztargarria, ez? Kimikako lizentziaturak ziur beste formazio horrek ere bere ekarpen egingo zuela. Nola ikusten du Ainhoak pixka bat aurrera begira bere burua, bere bilbidea? Oso zaila egiten zaite, iratzea hain aurrera. Eta batez ere ikasi behar izan nuelako epe motzera bizitzen. Epe luzera bizitzen nintzenean, emozionalki ez nintzen oso estable. Eta lan handia egin dudan ez zentzu horretan, kostatzen zait behiratzea etorkizunera. Galdetzen bali madiazu, denboraldi honen hasieran, non egongo nintzen denboraldi bukaeran, esango nizun bat esainak entrenatzen, eta listo. Karo, baina gauzak aldatu dira. Etorkizunean, segurunik inguruan egongo naiz. Ze azkenean, pasioz bizitzen duzunean zeo zer, oso zaila da alde batean ustea. Naiz eta, ez dakit, oso nekatuta bukatu, ze egia da, erretiratu nintzenean, futbolaz oso nekatuta nengo dela, eta horregatik hartu nuen erabaki hori, baina, eta baita ere, nahi nuen bigarren plano batean egon, ze denbora askoz lehenengo planoan zaudenean ere, erretzen du pilo bat, eta nekatzen du pilo bat, baina, klaro, 2 urte pasa direnean, ja berriro nago energiarekin, eta ja ausartzen naiz pauso hau ematen, ez? Non egongo naizen, zehazki ez dakit, baina, seguru, erlazionatuta dagoen zehozerrekin, bai, zehazkenean oso zaila da niretzat banatzea. Zure bizitzaren parte da azken batean, ez? Beti izan da lehentasuna, nire bizitzan, beti. Zuretzako lehentasuna izan den bezalaxe, ziur gara, badirela, jokalari izango direnak, badirenak, beraien bizitzako parte garrantzitsua dela, ez? Futbola kasu honetan, bere bizitzaren ardatz izango dena ziurrenik, ze erentzia ez dut esango, baina zer da atzean zabalik utzi nahiko zenuketen bidea, joko zelaia, datozen guzti horientzako. Beti esaten du generazio bakoitzak aurrenari utzi behar diola proiektua pizkatu be. Nire generazioentzat egin zutenak lan, oso lan gogorra egin zuten, baldintza oso txarretan, eta lortu zuten guretzat errezagoa izatea, ez? Eta nire generaziokoak utziko diogu orain daudenei bidea errezago. Baina nolabait beti egon behar dira pertsona batzuk lan egiten zentzu horretan, hau da, ez bakarrik zelaian. Kasu honetan hasten gara bulegoetan lan egiten. Hor egon garenak, azkenean gara esperientzia izan duguna, ez? Zuzendari, kirol zuzendari pilo bat daude jokalari horiak izan direna, pilo bat, batzuk. Lehen baina gehiago bai. Lehen baina gehiago bai, eta hor pausuak ematen ari gara, eta postu horiek betetzen hasi gara, eta horrek azkenean egiten du bidea besteentzat, ez bakarrik zelaian. Zelaian egiten dena, jokalariak momentu horretan aktiboan daudenak egiten dute.
hori ja pasa zait niri. Tokatzen zait orain beste motatako lan bat egitea. Eta gero eta gehiago okupatu behar ditugu espazio horiek, ze oso dituta gaude emakumezkoen futbola protagonistak jokalariek emakumeak izatea, baina erabakiak hartzen dituztenak beti gizonezkoak izatea. Eta zentzu horretan lan handia dago oraindik egiteko, erretiratu nintzenean galdetzen zidaten aberse proiektu eta esantzen nuen. Ostras, orain beste aldean nagola ikusten dut ingurua eta esatu dut, hemen lan asko dago egiteko ere, ez zelaitik kanpo, ez? Entrenatzaileak, atezainen entrenatzaileak, emakumeak oso gutxi, kurtsoan bakarra nintzen. Horretan ere salbuespena izan da. Beti tokatzen zait hor, baina egia da oso gutxi daudela. Beste esparru asko bete behar dira, oraindik eta espazio asko daude okupatzeko zentzu horretan. Eta bueno, lanean jarraitu behar dugu. Ainhoa Tirapu, Liga Profesionaleko lehendakari? Beito, Ainhoa, asko gehiago beharko zenukezuk, ez? Osea, jefa, Euskal Herriko lehendakari izan beharko zinateke. Ikeragarria. Etzaizuri ditzen? Ainhoa Tirapu, duzpa? Bai, mereziko luke, olako zerbait mereziko luke Euskal Herriak, ez? Emakume indartsu bat. Bueno, supergaraiko, lehendakari izan zan ba, Nafarra zenura. Zergatik ez Ainhoa Tirapu degoini? For President, hortxe apuntatua dagoeneko eta kontuz, sorgin puntu bat badaukau, batek daki. Beno, amaitzera egin behar dugu saioa, agur denoi. Eta agur zuei, datorren astera arte.